día. No, a las 6:30 de la mañana. Hoxe, anentzako da. Vamos a ver el juego, Marisa, ¿tú estás seguro? Tío, yo tengo. ¡Hoy mano Marisa! ¡Vaya, tonto, va! Goierritarrez betea zarau maiatzaren bukaeran, Araur ospatu beharko dugu bergarako berbakeran. Iker bigarren aldiz dator ja ospakizunen aukeran. Ea bat bainatzu ere ona askotan etorrera. Bi ezkerretan dinamita zen gaurko kolpe bakoitzeko, orain aukera izango dugu bi eskutan aritzeko. Ahí beste denboa faltan da, ahí ba. Sí.